Debagoiena eraldatzen da erreportaje sorta honen izena eta hain zuzen ere D2030 ekimenak finkatutako erronkak aurkeztea eta horiei irtenbideak bilatzea da helburua. Eta zein da tresna eraginkorrena bailara eta mundua eraldatzeko? Soy La Furia, hago música y la hago principalmente para encontrar un lugar en el que habitar y en el que ser posible. Y eso fundamentalmente lo encuentro a través del feminismo. Bueno, Manese Agirrenaz, bertsolari zenaz. Eta nik esango nauke gure lana dela momentuek sortzia, oso momentuko adierazpidi da gurie. Eta nik erronka personal moduen esango nauke, momentu horrek sortzen ditugunean, momentu kultural horrek edo sormen momentu horrek, gero momentu hori apurat iraunarazteko moduko izen daixen. Saiatzen zela, naiz eta beti lortu ez, baina hori da ingureko naukena bintzen. Ni Aitor Arregi naiz, zinegilea, eta bilatzen dudana nire lanien da batez ere egitea burutzia lanak, zintzuak dianak eta jendearen itxiko dianak, edo bentzet jendeari zerbait esango diona, komunikatuko diena. Hori da nire helburua lan egiten dudanean, kulturako obra batien. Nola ez, kultura da eta hain zuzen ere gaur kulturaz eta horrek gizartean eragiteko duen gaitasuna hitz egingo dugu eta 3 gonbidatu berezi ditugu gurekin. Kultura ikuspuntu akademikotik gizarte moderno konplexuen sistema partzial bat da, munduaren interpretazio intelektual eta estetikoak dituena oinarri. Baina dakigunez, hori baino askoz gehiago da, balio eta arau, bizitza estilo eta ezagutza modu guztiak adierazten ditu. Pentsamendu, ekintza eta pertzepzio ereduak aldatzeko gai da, gizartea aldatzeko gai da. Museoetan, aretoetan, kaleetan edo oholtzaren gainean zabaldutakoa, prestatutakoa edo improvisatutakoa, pintzelez, ordenagailuz edo uhin bidez sortutakoa, sare sozialetan zabaltzeko edo paretetan itxasteko, entzuteko, dastatzeko, sentitzeko, kultura adierazpenek denok ukitzen eta interpelatzen gaituzte, baina nola eta zergatik? Bueno, en cuanto a la música, yo creo que la música, históricamente ha acompañado siempre a las revoluciones. No creo que sea el punto de partida, que eso también hay que decir, ¿no? Sino que es de alguna forma uno de los elementos que ayuda a relatar, ¿no?, lo que está pasando, y no solo a relatar, sino a aglutinar a la gente en un movimiento. Y bueno, la música no solo sirve para relatar una cosa que está pasando, sino también para criticar algo que está pasando y que no nos gusta, ¿no? Y que igual no todo el mundo tiene la posibilidad de alzar la voz. Es una manera de poner delante de mucha gente situaciones injustas o... Entonces, pues hay una frase que me gusta mucho que tiene que ver con el rap y sus inicios, que se decía que el rap era la voz de quienes no tenían voz. Estatu Batuak zinemarekin eta bere kulturarekin horrekorrean ez da bromarik egiten. Beik badakite dela kriston erraminta gizartea behin herrialdetik kanpo mentalki kolonizatzeko. Hori ez da bakarrik diru bat sortzeko, industria sortzeko noski baiet, da American way of life bat zabaltzeko. Eta nolabait hori zinema amerikara ikusi dugun jendiak, nik asko ikusi dut, kolonizazio bat, mental bat eragin egin dizu. Nahi desan, da ideien transmisio korreantzerako gauza bat, ez? Orduan, ez da iraultzailea esaten ari naizena, baina bai da eraginari buruzko adibide garbi bat, ez? Bere garaian garbia izan zen, ez? Beti,
Amerikarren formula kanoniko hori apurtzeko frantziarrak sortu zuten, ez dakitera konstiente batian, baina olatu berri esaten dena, ez? Guztiz indartsu izan zena eta eskola bat sortu zuena gero zinemagintzan, ez? Eta gainak akonpainatu zuen nolabait edo, konpainia egin zion maiatzan 78ko mugimendu horri, Frantzian eta dana nahastu zen, eta gauzak beste era batea egiteko bide bat ikusi zen, eta zentzu horretan horrek die igual garbienak. Lehenengo Nestor Basterretxea, ez? Bere zeakin, Amalur obrarekin, Bizkarretekin batera, eta gero Laroigarren hamarkadan, eta gero ondoren Aupatxe beste egiten dutenien Kisita Telmok, eta gero atoz beste batzuk, Loreak, Amama. Guzti horrek ez dakidan mugimendu bat hartzien dagoena, baina bai islatzen du igual behar bat edo kontatzeko hemengo gauza, ez? Eta sintoma bat edo da, ez? Sintoma bat edo da. Baina bai, nik era batea bestea bai uste dut oso boteretsua diala. Ez dakit zelan esan, diskurso kolektibo bat igual ez da, baina sentimendu kolektibo bat eraikitzeko daukon ahalmena, bai kulturak, bai pentsamenduek, filosofiak, handixe da, ez? Eta igual eraikuntza hortan, guk lehenengo lerruen ikusten ditugun kontzertu, bertsosaio, pelikula eta zerak, die izerregan punta bakarrik, ez? Ze horratzetik, elkar elikatzen dauen mugimendu batzu da, ez? Gero horrekin, esango nauke, saiatzen garela diskurso propio bat eraikitzen, eta diskurso hori guk uste dugu zuzena dela, eta horrekin oso probetxuzko egiten, ez? Orduen hor azpixen esango nauke da zela mugimendu konplejo batzuk, eta zaila dela esatie mugimendu horreik noaino dien benetan eraldaketarako klabe, ez? Ahaztu barik, lehen Furiak esan dauen relatorako edo kontaketarako daukun funtzio hori funtsezko iruditze jatena, ez? Azkenin memorian geratzen dena hori dalako. Frankismoen, Franko hil aurretik lopategi eta azpilaga ibiltze ziren, eta ibiltzie bera ja basan resistentzia bat, ez? Osa, momentu hortan plazara urtetie bera, esango nauke, gizartien eraldaketarako pauso garrantzitsu bat izen zala. Hor egon, euskaraz kantau publikoen, debekatute zabenien, eta ez? Edo, 80. hamarkadan, bertzotan etorri zen diskursoen anistasun hori dana, ez? Zelan zabaldu zen dana, Amurizakin hasitxe eta gero beste generazio horrekin, edo Maialen Lujanbiok azkeneko txapelketan finalien prostituta baten ahotik anteti, ahotz zilegi bat moduen, ez dakit. Yo creo que en la medida que a veces va de lo micro a lo macro y no al revés, ¿no? O sea, que en la medida que tú, a través de lo que tú haces o de tu expresión artística, cambias tu mundo, ¿no? Lo que tú eres, lo que, como decía antes, te haces un lugar habitable, ¿no? Generas un imaginario habitable para ti. Eso, una vez que tú lo sueltas, tiene la capacidad, ¿no? Dependiendo de cómo sea la obra, pero siempre tiene la capacidad de mover cositas de otra gente. Txikitasun horretatik abiatuta erosuago sentitzen naiz nit duda horik. Ez naiz jartzen karga moduan, eragin egin behar dut bai edo bai honekin jentearengan, ez. Izatia pelikula bat, historia bat, eragin txiki bat sortu dezakena, porque niri ikusle moduen gertatze zait, nagonien bizitzan egoera edo dilema edo konkretutan eta nire referentziak guzti zinematografikoa dira, eta askotan etortze zait, pelikula honetan egiten zuen moduen personaia honek edo lotura hori berira etortze zait, eta heldulekuak dira niretzako bizitzan referentziak eukitzeko eta jakiteko askotan nundi oneri bentzet hori horrela funtzionatzen doztez. Creo que he crecido con una mirada, con un oído abierto, pero luego me ha pasado que a lo largo de, cuando yo he ido decidiendo, cuando yo empecé a decidir qué música escuchar, la música a la que yo tenía acceso
desde una perspectiva de género, una perspectiva feminista, era pues carente de referentes para mí, ¿no? Necesité hacer una búsqueda de lo que me hablaba a mí directamente, porque una de las cosas que nos pasa a las mujeres es que, digamos que no somos las interlocutoras, ¿no? Somos lo otro. Una década después de que apareciera el primer disco de rap fue cuando apareció el primer disco de rap hecho por una mujer, que esto tampoco es una casualidad, ¿no? Una década nos cuesta llegar a los sitios. Entonces quiero como poner aquí encima de la mesa la necesidad de ser conocedoras de nuestras antecesoras y de tener referentes, porque es algo de lo que las mujeres carecemos mucho. Nik sinisten dut behintzat, publiko horrien gazenien, berehalako eragin bat topetan doule publikoengan, ez? Bueno, ez dakit berehalakue, baina, bueno, bai, oso kontuten hartzen dugu. Publikoa zelan dauen eta zelan reakzionetan dauen, eta olako interakzio bat sortzen da, ez? Askotan gaina saio baten norabidie erabaki aldauena, ez? Oin bai gaz momentu interesante baten igual, bai hasi garena pentsetan, guk sortzen dugun hori zelan ailegetan dan jentien gana, bidiek berak guk uste dugune baino importantzia gehiago daukela, ez? Eta, oinarte mesue eta mesuen ipini zen da karga, eta zer esan, eta zelan esan, da ez dakiz zer esan. Oin ja, eta hori feminismoen ekarpena da, argita garbi, bertsolari emakumiena. Konturarazi duzkue, igual, oholtzan egoteko moduekin berakin, edo oholtzan daukatzun jarrerakin eta keinuekin eta egoteko daukatzun moduekin, baina gauza batzuk komuniketan zabitzela, ez? Yo es que creo que no va a ser la primera crisis que vamos a superar y de hecho, pues como te decía antes, hay algunas que venimos de márgenes, que hemos habitado espacios o que hemos transitado caminos muy difíciles y que hemos salido de eso. Entonces, yo confío en mí y confío en la gente. No confío en que nadie vaya a venir a salvarnos, porque nunca ha sido así, de fuera o de arriba, sobre todo. Entonces, creo que mientras hay presente puede haber futuro y que la cosa es vivir el presente de la forma más creativa y crítica posible, despiertas y cerca de las iguales, ¿no? Gaina, krisi garaian kulturak askotan erakutsi dau, edo sorkuntzak, edo sorkuntza espresioak erakutsi dau indar gehiago hartu dauela. Askotan dakutzulako magema bat interesantioa gauza desberdinei buruz hitz egiteko. Hazin aretuekin eta hor bai naiz negatibo eta horren beldurra badakot eta esperot horri bueltea mutia. Baina bai naiz positiboa begirada desberdinen sorrerei dagokizunez. Hau da, bai ikusten dut jende bat zinemagintzan eta eraiki dagoena begira bat, ahots kritiko bat, referentiak egon dialako, aipatze zuen La Furia, referentien beharra, eta nik uste hori funtseskua da, referentiak egon behar dela. Ni behenaz eskorra, baikorra bez, baina ez gustau Jat Furiak esan da, relatibizaben behar da, ez da lehenko krisixe pasau daune eta gixau betorreko die. Hemen mundu ez da bukatzen eta mundu ez da hankaz gora geratuko, ez? Ikusi dugu, komila artien gauzarik importantienek jarraitxuin daue eta horrek die mundu ez sostengatzen daudenak, zoritxarrez, orduen Nipe bai pentsetan dut krisi momentuetan gauzak sormenerako bidie zertzen dela, baina gero ezin dozu bez esperantza hondirik euki ez dakit, iraultza bat etorriko danik, ez? Nik uste jentie badabilela lanien, ez dela geratu, ez dauela deskantzurako tarterik hartu, bakotxa bere etxien dala edo aukera daukienak plazan edo aretuetan lanien jarraitzen dabilela edo doble, ez? Orduen datorren urtetik aurrera be etorriko diela gauza barrixek, ez?